Repsolek ibilgailu elektrikoa kargatzeko Europan potentzia handiena duten terminalez hornitutako gunea inauguratu du. Ugaldebietako hornitegian Abantozierbenako herrian dagoen instalazio horrek 400 kilobatioko potentzian kargatzeko gai diren 4 terminal ditu. Horiei esker gehieneko potentzia onartzen duten ibilgailuen bateria 5 eta 10 minutuen artean kargatzeko aukera izango da, gasolina hartzeko modu konbentzionalean ematen den denbora bertsua. Gainera, kargatzeko ekipo horiek bermatzen dute instalazioan erabilgarri egoten den potentziaren banaketa egokia, konektatuta egon daitezkeen 4 ibilgailuen artean. Beraz, lehiakortasunak aurrera pauso bat ematen du, eta guk ere deskarbonizazio bide honetan beste pauso bat eman dugu. Terminal hauek nabarmentzekoak dira potentzia handiagatik ez ezik, energiaren baliabide barreiatuen integrazioa errazteagatik ere, hala nola sorkuntza berriztagarria eta energiaren metaketa. Hoy es un día importante, no solo porque generamos la infraestructura que permite una movilidad sostenible y una movilidad sostenible desde la perspectiva eléctrica, pero también, y fundamental, abre la puerta para el nuevo modelo energético que es la generación distribuida.